Eta hartxoak ez, bueno, bai, hartxoa edo zelan esaten dute zuek, hartxoa, ez da? Ba, atzuri edo hartxoa, ba, atzuri. Horrek bere salduitzen dozu ez bat? Ba, saldu bai, presioa uino 30 urteko presioan. Ez da, gorantza ez, beti aldala berantza, deiten dure. Ez da presiorik. Lehen hasi zara esaten, ez da? Berakadea egondala honegaz, baina, klaro, bez lanea, ez... Dana. Dana berantza, ez da? Nolan, ze, ganadu efinteko, ze gogoak gubezu, segitako, hori zertu da moduan. Uno ardino, ez da. Pizunik holan, ez da? Nik izatu dut semeari, beharra badekuzu fabriken segiduan, Egonik baki hemen zardaban, Hemengo ikuste da. Ganera, hemengoa, eguneroko beharra, hemen ez dago ez bakazinhorik eta ez da? Bakazinhorik ez, bueno, uden agurtuti aurrera bakazinhoak edo, tranquilo gozaz, bakazinhoan da gitzi nada, urtetxean, ez da balio laneak, ez da hartzea gitzi. Ardi, pokelardi, zebez. Ez da. Dana txarrera, danak indau txarrera, ordon. Ba.